batean Baluarte Jauregian Martin Zalakain ikuskizunaz disfrutatzeko aukera izango dugu. Argia dantza taldeak hartzen du parte eta Duguna dantza taldea ere. Horregatik hemen dugu bere zuzendaria Aritz Ibañez xehetasun guztiak emateko prest. Arratsaldeon, Aritz. Bai, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi eta zuek? Ongi, jakiteko gogoekin. Ze orain arte Donostian eta Bilbon egin duzu, ez? Hori da, azaroaren 11an estreinatu genuen Bilboko Arriaga antzokian. Normalean, idea da, hilabetean behin edo ematea ikuskizuna, hor, hainbat talde gaudelako inplikatuak eta beti logistika ez delako erresa. Orduan, estreinaldia Bilbon, hortik hilabete batera abenduaren 16 eta 17an Donostian. 3 emanaldi horietan antzokiak bete egin ziren, eta orain Iruñera gatoz, ezakit, Baluarte beteko dugun, baina behintzat, sarrera polit batia lortzen den. Orain etxean? Bai, guretako berezia da, ez? Beti orain arteko argiarekin izan dugun ibilbidean, beti estreinaldiaren inguruko emanaldi horiek bereziak dira, ez? Oraindik hasierako grino horrekin zaudelako, eta gainera honako honetan tokatu zaigu berehala etxean dantzatu ahal izatea, gure lagunen, gure familiko kideen aurrean, eta hori beti berezia da, ez? Gogo handiz gaude, larunbata heltzeko zain, eta saiatuko gara, orain arte egin dugun bezala, daukagun honen ematen, jendeak disfrutatu ahal izan dezan alba da. Orain arte erantzun hona izan du? Bai, diodan bezala, Bilbon bete egin zen, hori, estreinaldi batean, esan dezagun gutxi gora bera normala dela, ez beti dago horre espektatiba bat, eta gainera, argiak ibilbide luzea du, bada jende dezente, konpainia horren ibilbidea jarraitu izan duena urte horietan guzietan, eta iruditzen zai gainera, modu batean beti jendea dagoela pixka bat argiak zer eginen zainez. Alde horretatik, estreinaldiarena normala da. Gero erronka txiki batzen ere Donostian 2 aldiz egitea jarraian emanaldia. Gainera, igandeko emanaldiak bat egin zuen bertso txapelketako finalarekin, eta hor konpetentzia zuzena genuen, baina ere, Victoria Eugenia bete egin zen. Eta orain, Iruñan momentuz, sarrerak poliki saltzen ari dira, Baluarteko jendeak esaten digu, Iruñan ikasle txarrak bezala, gauzak azken momenturako uzten ditugula, eta egia da, azken aste honetan nabaritu dela, sarreren salmentaren erritmoa biziagotu dela, ez? Eta, momentuz 800 inguru sarrera saldu dira, eta oraindik egun batzuk falta dira, pentsatzen dut gainera orain arte edabideetan eta hola ez diogula oihartzun handiegirik eman, eta aste honetan hemen gauden bezala beste toki batzuetan ere izanen ditugula hitzorduak, eta horrekin pixka bat jendea berotuko dela alde horretatik, ez? Duela orain ez dugu gogoratzen bat urte, baina Bestaberrirekin ere etorri ginenan argiarekin Baluartera, orduan 1200 pertsona bildu ziren, orduan nik uste hor txotxibiliko garela horikoan ere. Zer aurkituko dute ikusentzuleek? Ez ditugu gauza guztiak hemen gondatuko, hola jendeak hori gogo pixka bat txiki dezan larun baterako, baina hor izenburuak dioen bezala, Martin Zalakainen historiak kontatuko dugu dantzaren bitartez, ez? Jendeak jakinen du, Martin Zalakain, Pio Barojaren novela, hori zen pixka bat, Argia dantza taldearen eta batez ere Juan Antonio Urbeltz, Argia konpainiaren zuzendariaren helburuetako bat, ez? Berak ikusten du beste kultura batzuetan, esate baterako flamenkoan, gai izan direla, haien dantzarekin historia dramatiko bat kontatzeko, ez? Esate baterako Maria Pinedaren historia kontatu zuten dantzaren bitartez Antonio Gadesen konpainiak, ez? Hori ikusgarri bat egin zuten hortan oinarritua. Orduan, Juan Antonio Urbeltzek bere gogoetetan pentsatu zuen euskal dantzaren bitartez ere gai ginatekela historio bat kontatzeko. Eta beraz, esan zuen, hautatu behar dugu pertsonai
egoki bat, berak dio Euskal Herrian ez gaudela oso ohituak eroietara, nahiko jendarte komunitario izan garela eta ez dugula eroi handirik beste toki batzuetan bezala, baina bai herri literaturan, bai badirela herri eroi txiki batzuk edo txikiago batzuk, eta horietako bat esate baterako dela Martin Zalakain, beste batzuk ere egon litezken bezala, baina kasu honetan Pio Barojarenganako olako joera bat duelako Urbeltzek erabaki zuen Martin Zalakain hautatzea. Eta hor, beraz, hori da kontatuko duguna, hirugarren karlistaldian kokatutako historioa, hor daude karlistak eta liberalen arteko tirabirak, Santa Cruz apaizaren kuadrilare hor nonbait dago, eta gero Martin Zalakain eta Katxalin Oandoren arteko maitasun historioa tartean. Eta hor badira, nik uste, bi trama horien bitartez, edo horiek nola harilkatzen diren, hola antolatzen dela ikuskizuna, eta hor, dantza moldeen aldetik denetarik topatu ahal izanen du ikusleak, bai desafioko dantzak, baita ere bikotekakoak, gertuseagoko ditugun batzuk ere, eta gero Urbeltzen ikusgarri guztietan bezala sorpresatxo batzuk ez. Eta nolakoa izan da literaturatik dantzara pasatzea? Hor alde batetik eskatu du hori gidoi bat, normalean ikusgarri guztiek kontatzen dute zerbait, baina beste batzuetan agian modu metaforikoago batean. Eta kasu honetan ikusgarriak eskatzen zuen ari dramatiko bat, historia bat kontatzen da finean, eta horrek moldatu du pixka bat lan egiteko moldea, bai dantzaren aldetik, bai bestela ere. Ikusi zuten beharrezkoa gidoi hori edo ari hori eramanen zuen norbait egotea, eta alde horretatik izan da Ander Lipusen parte hartzea, guretako gainera nik uste dut ikusgarriari ere ematen diola olako plus bat. Pio Baroja izan den idazle nolabait histrionikoaren paper hori jokatzeko, niri ez zait okurritzen Ander Lipus baino antzesle hobeagorik, alde batetik. Orduan beregana jo genuen, Urbeltzekoa zuen halako gidoi bat buruan, hori planteatu zion Ander Lipusi, eta Ander Lipusek ikusi zuen gidoi hori mamitzeko beharrezko zela idazle baten parte hartzea, eta horregatik jo zuten Arkaitz Kanorengana. Berak egin du Zalakain irakurrita, batez ere euskerazko itzulpenean oinarritua, berak eman dio bere moldea, hor topatu zuenari, eta ikusgarrian jokatuko diren eszena ezberdinen arteko lotura egiten da testuaren bitartez, beraz hori Arkaitz Kanoren lana izan da, eta pixka bat horren bitartez, eta gero dantzak prestatzerakoan azkenean beste aldietan izan dena antzeko prozesua izan da, azkenean guri idea bat planteatu digute, sorkuntza prozesuan ere parte hartu dugu, ez da bakarrik ikasi ditzazue dantza hauek, baizik eta argian nola funtzionatzen den, azkenean dantzariak biltzen dira, idea orokor bat botatzen da, eta gero hor ensaio horietan ikusten diren printzetatik hartuz, azkenean hortik ateratzen da bukaerako produktua, eta alde horretatik beste aldietan egin dugunaren antzekoa, gero bai bukaeran pieza hori guztiak elkarrekin jarri ditugunan, bai eskatu digula pixka bat dramatizazio bat, eta alde horretatik Ander Lipusek egin duen aportazioa oso interesgarri izan da, ze gu dantzariak ohituta gaude, eszenara sartzen eta ateratzen, eta berak batzutan esaten zigun, baina zertarako ateratzen zarete gero berriz ere eszenan egon behar baldin baduzu, eta alde horretatik eman digu antzerkiak daukan horretatik zerbait, eta hori ere interesgarri izan da guretako, ze ez den hortara ohituak. Narratzaile bat dago, ez? Bai, esan dezakegu modu batez Pio Baroja, Zalakainen idazlea, eszenan ere egonen dela, eta berak kontatzen ditu, edo aurkezten ditu, nolabait, dantzaren bitartez gero kontatuko diren eszena batzuk. Azkenean egiten duena da harilkatzea hor
Zalakainen historia hortan kontatzen da, bueno, bera txiki zenetik hasten da, gero gaztetzen da, txikitan ezagutzen du Katxalino Ando, hor bere Osabate Jagorrirekin ere bizi da txikitan, eta gero bere abentura guztiak kontatzen dira, ez? Eta orduan, bueno, denbora aldaketa horiek eta toki aldaketa horiek, horiek ikusgarri egiteko nolabait, hor narratzaile horren, Pio Barojaren, Ander Lipusen lana beharrezkoa da, ez? Ze bestela, zail litzateke, ez? Alde horretatik ikusi da beharrezko zela, nahiz eta parte hartze txikiak dituen, halako lotura eginen zuen narrazio bat. Eta, prestakuntzara bueltatuz, zenbat, noiz hasi zineten honekin? Urbeltzen sorkuntzako periodoak esan dezakegu, edo tartean nahiko luzeak izaten dira. Alde batetik, berak esaten du 10 urteko zikloak dauzkatela bere ikusgarriek, behintzat ikusgarri edo ikuskizun handienek, ez? Esate baterako 2007-2008 inguruan estreinatu genuen Aseri Boda, ez? Hori bere azken ikusgarri esan dezakegu beresia, ez? Eta 10 urte pasa dira eta orain berriz Martin Zalakain. Tartean izan dira beste ikuskizun batzuk, baina hor dira, ez dakit nola esan, ikuskizunak dira eta garrantzitsuak dira, baina sorkuntza zikloetan badira mugarri batzuk eta mugarri horietako bada kasu honetan Martin Zalakain, ez? Bere garaian Aseri Boda izan zen bezala. Eta gero, ikusgarria prestatzeko garaian ere, hor gauzak ez dira egiten egun batetik bestera, baizik eta izaten dute epe luze bat ere. Orduan, nik uste ensaioekin hasiko ginela, hasiera-hasierako ensaioekin duela 2 urte kasik. Hor, egia da, duela 2 urteko ensaio horietan montatu izan direla gauza batzuk eta poliki-polikian izan garela, baina batez ere lan kargarik handiena izan dugula iazko udatik estreinaldira izan denera. Hor, 5 hilabete horietan, horiendik pendiente genituen dantza batzuk montatzeko, horiek sortu, eta gero ensaiatu egin ditugu, eta gainera gero ensaio orokorrak, eta esate baterako urri, azaro hilabete horiek izan ziren intentsiboak, astebururo, gogoratzen dut Eibarren elkartzen ginela, egin ditugu ensaio orokor horiek, eta izan dira oso intentsiboak, ez? Eta, hola, gero bitxia da argiaren lan egiteko modua, ze, Iruñeko dugunakoak gaude hor, baina Eibarko kezkakoak ere bai, Elgoibarko aritzekoak, Miarritzeko maritzulikoak, argiaren inguruan dauden Añorgako Arkaitz, eta Astigarragako dantzari batzuk, Debako batzuk, Portugaleteko elai-alaikoak ere sartu dira proiektu honetan. Beraz, Euskal Herri osoko dantzariak, bakoitza punta bateko eta hori guztiak elkartzeak badu nolabaiteko zailtasuntxo bat, ez? Eta alde horretatik ere, bidaiak egitea tokatu zaigu, bestei ere bai, eta alde horretatik logistika pixka konplikatua da, baina nik uste hori guztia estena gainean ere nabaritzen dela eta beraztasun bat dela ikusgarriaren dako, eta esaten aldela, dela holako ikuskizun bat, igual pixka eta raro geratuko daitza, baina nazionala, Euskal Herrikoa, eta nik uste dut horrek ere ekartzen diola plus batez. Ez dakigenarentzat, argia dantzataldea da, dantzatalde desberdinen batura? Gaur egun esan daiteke holako zerbait dela, ez? Baina berez argia dantzataldea dantzatalde bat zen. Hori Urbeltze dantzan hasi zen Goizaldin, aurreko mendeko 60. hamarkada hasieran, eta momentu batean izan zuen Donostiako argia dantzataldearen eskaintza bat bertako zuzendaritza hartzeko eta berak nahi zuen proiektua garatu ahal izateko halako karta txuri bat, ez?
Eta Urbeltzek orduan, harremanak zituen garai hartan ez do Kamairu musika talde hortan zebilen jendearekin, Marian Arregik Urbeltzen emaztea denak, esate baterako Benito Lertxundirekin jo izan du urtetan akordeoia, eta harreman handia izan dute bai Benitorekin, bai Artzenaiekin, beste bertan Xabier Leterekin, bertan parte hartzen zuten hainbat musikarirekin, eta esan daiteke Argia dantza taldea izan dela urtetan, ez dok Amairu musikarendako izan dela dantzarendako argia, ez. Eta 70-70 hamarkada horietan egin zuten lan izugarri bat, frankismo garai hortan dantzaren alor hori zen halako basamortu bat, ez, gauza asko galdu ziren bidean, eta hor zuden frankismoak pixka bat gidatzen zituen Akzion Katolika edo Sekzion Femeninaren dantza talde horiek, baina horietatik kanpo ez zegoen mugimendua askorik, ez. Eta Urbeltzek egin zuena izan zen, herrietara joan, han egiten zutena bildu, galdu ziren gauzetako batzuk berreskuratzen saiatu, eta jaso zuen jakintza edo dokumentazio horretatik guztitik hasi zen sorkuntza lanetan, ez. 70-garren hamarkada bukaeran sortu zuten Marianek eta Joananek esate baterako Axuri Beltza, gaur egun jende guztiak dantzatzen duen dantza hori, eta betidanik dantzatu izan dela uste duguna, baina hori da Marian Arregi eta Joan Antoni Urbeltzen sorkuntza bat. Eta beraz, hortik abiatuz, 80-garren hamarkadan sartuta hasi ziren munta handiagoko ikusgarriak sortzen, ez? Eta hor bai ikusi dutela beste dantza talde batzuen beharra. Eta hor pixka bat egin zena, izan zen agian Argia dantza taldearen garrantzi hori pixka bat apaldu, eta kolaboratzera heldu ziren beste dantza talde horien indarra handiagotu, ez? Eta bere garaian Goizaldi egon zen, Argiarekin kolaboratzen, gero utzi zioten, Elgoibarko Arizte dantza taldeak ere garrantzia handia izan zuen hainbat hamarkada Argiaren kolaborazio horietan, eta gero azken urte hauetan Aritzez gain, Eibarko Kezka, Maritzuli eta Duguna ibili gara Argiako dantza maisuekin batera ikusgarri horiek sortzen, eta orain Martin Zalaikinerako Portugaleteko elai-alaikoak ere sartu dira, eta gaur egun azkenean Argia jarraitzen du talde bezala funtzionatzen, nahiz eta Argiakoak diren pixka bat dena koordinatzen duten dantza maisu horiek, eta gero dantzariak jartzen dituztenak dira aipatu ditudan beste dantza talde horiek. Orduan hau ez da izan zuen lehendabiziko aldia beraiekin? Ez, guk Argiarekin daramatzagu 10 bat urte elkarlanean. Lehenengo esperientzia diodan bezala, Arestian aipatu dan bezala izan zen Aseribo da ikuskizun hori, eta hortik aurrera etorri dira bestelako batzuk, Aunitz Urtez, Axuri Beltza izeneko ikuskizun bat ere prestatu genuen hain zuzen Axuri Beltza sortu zuteneko 50. urte hurrena ospatzeko, gero Besta Berri ere egin genuen, eta orain Martin Zalakain. Eta ez, Argiaren lana ez da mugatzen bakarrik antzokiko ikuskizunak prestatzera, baizik eta gero tokian toki ere halako dantzara ritualak ere sortzen laguntzen dute, haiek proposatzen dituzte, eta tokatu zaigu esate baterako Donostiko Musika Magostaldian soka dantza bat egitea Oteizaren omenez, esate baterako hori ez da eszenario batean, baizik eta plazan, ez? Edo esate baterako guri ere lagundu ziguten San Fermin aldapakoaren ezpata dantzaren sortzean, ez? Hori 2009an atera genuen karrikara lehendabiziko aldiz, eta hor ere elkarlanean aritu ginen, haiek lagundu ziguten, guk ere jarri genituen gure ideak eta gure dantzarien indarra hori sortzeko, eta esan nahi dute oso elkarlan, fruituak eman dituen elkarlan bat izan da, ez bakarrik eszenari begira, baizik eta baita ere kaleari begira, eta nik uste dut oreka horretan oso ongi mugitzen direla Argiakoak, eta zorionez gu ere haiekin harremanean.
Eta oraingoan Martin Zalakainen ze nolako erronka berriei egin diezue aurre? Bueno, pues Martin Zalakain niretako da pixka bat ez berdina, ez? Esate baterako beste ikusgarri batzuekin konparatuz. Alde batetik, argiak egin dituen beste ikusgarri batzuetan, esate baterako Pade Baske izeneko ikuskizun bat egin zuten lehenago, eta hor toki handia uzten zioten dantzari bakoitzaren abildadeen erakusteari, ez? Asko ziren, lehen aipatu dudan bezala, erronka dantzak edo desafio dantzak eta oso ikusgarria, zangoa gora eta, hola, ez? Hortara pixka bat ohituta gaude, ez? Hori baita ustez gure dantzen ikusgarritasuna handiena. Hemen ez da horren beste hola, hortaz bada zerbait, baina da askoz apalagoa niretako. Eta horrek ere niretako badu plus bat, ez? Beti ematen du hori su artifizialarekin egin behar ditugula ikusgarriak eta ez da beti hola, ez? Eta hortaz behar da zerbait, baina baita ere basutik kontrastea egon dadin eta hor emozioak sortu ahal izan daitezen. Eta alde horretatik iruditzen zait interesgarria egin den apostu hori. Su artifizialak aipatzen ari garela, hor badira batzuk ere, eta hor esaterako Gipuzkoako dantzekin saiatu dira argiakoak egiten lan bat, itzultzeko, hori, duela 150 urte dantza horiek nola dantzatuko ziren halako interpretazio bat egitera, ez. Eta beraz hor, landu dugu pixka bat hori, ez da agian horren eredu karratu bat, gaur egun ezagutzen duguna bezain beste, libreago, ez horren simetriko, eta hor, egon da lan bat, ez? Egon da lan bat ere, bikoteko dantza batzuekin, badira eskotixak, badira banerak, badira, dantzatu izan diren dantzak, gurean dantzatu izan diren dantzak, agian orain plazan horren beste ikusten ez direnak, baina, badago autu bat, horiek ere berriz plazara ateratzeko, gero jendeak hartzen dituen, ez? Badira kanpoko ikutu batzuk, azkenean gure dantza dago Europako dantzaren kontestuaren barruan sartuta, baitugu gure espezifizidade batzuk edo gauza berezi batzuk, baina beste batzuk dira beste herri batzuekin komunean ditugunak, ez? Eta beraz, ere hortik batiratzen alda sorkuntza lanak egiteko, ez? Eta bada, esate baterako Siziliako makil borroken halako gurera ekartzeko ahalegin bat, edo ekialdeko dantza soinu eta dantza molde batzuk gurera ekartzekoak, baita ere Hego Amerikakoak holako iradokitzeko saiakera bat, beraz, bada salsa bat, eta hori guztiek lantzen eta atontzen, pasa ditugu azken hilabete horiek eta ia gero ikusleak nola hartzen dituen. Zenbat dantzari hartzen dute parte? Egia esan nahiko ikuskizun jendetsua da, aipatu ditut hainbat dantzataldek parte hartzen dugula, estena gainean izanen gara 80 dantzari, gutxi gora bera. Gehi Ander Lipuz, Pio Barojaren paperean, gehi 15 bat musikari, beraz, 100 inguru lagun estena gainean. Gehi, gero teloien atzean laguntza ematen aritzen direnak, direla makilatzaileak, direla arropaz arduratzen direnak, edo materiala atontzen laguntzen digutenak, ez? Beraz, egunetik gora, hori jakiten dugu, gero afaldu behar izaten dugunean, normalean ogitartekoak ekartzen dizkigute eta 120 eskatzen dituzte, beraz hori da gutxi gora bera, ogitarteko bezain beste lagun ikusgarria prestatzen. Alde batetik, zaila da horren beste jende mugitzea, baina bestetik ere, gero eszena jendetsuak diren horiek ikusten ditugunean, hor bada indar bat eta energia bat, eta nik uste hori interesgarria dela. Eta dantzari horietatik, dantzari eta musikari horietatik, 30 bat gara dugunakoak, beraz, badugu gure kuotatxoa esan dezakegu ikuskizunean.
Eta ze adinekoak dira? Bueno, pues adinekoak denetarik. Adibidez, bada ume saldotxo bat ere, Martin eta Katxalin txikiak direneko garai hori interpretatzen denean, Astigarragako umeek jokatzen dute paper hori, eta horiek izanen dute 8-9 urte inguru, hor badira mordoska bat, 10-12 ume, eta gero hortik nahi bezain beste luzetzen gara, ze momentu batzuetan ere argiako dantza maisuek ere parte hartzen dute, eta Urbeltzek berak ere dantzatzen du bukaeran, esate baterako. Orduan, adin zera oso zabala da, badira dantzariak 16-17 urtekoak, eta beste batzuk 40 urtetik gorakoak eta 50-ekoak ere bai. Beraz, hor esparru oso zabala da, historian bada Tellagorri, Zalakinen osaba, horrek badu adin bat, eta hor agertzen da ere, umeak diodan bezala, eta gero historiaren zama hondien hartzen duten dantzariak, 20, 30, 40 urte ingurukoak. Orduan badaude dantzari zehatzak pertsonaiak interpretatzen dituztenak? Bai, badira hor pertsonai jakin batzuk direnak, protagonista nagusiak, Martin Zalakain eta Katxalin Oando, bi paper horiek jokatzen dituzte Josu Garate Eibartarrak eta Onuntze Azpeitia Donostiarrak, gero Tellagorri Martin Zalakainen osabaren papera jokatzen du Iñaki Argiako dantza maisuak, eta gero Carlos Oando, Katxalinen anaia eta Martin Zalakainen etsai sutsua dena, hori Gari Otamendik egiten du, Añorgarra, bera, eta horiek dira pertsonei jakinak direnak, ez? Gero hortik aurrera, badira beste garrantzia handiagoa edo txikiagoa daukaten dantzari batzuk, baina horiek dira gehiago, ezakit, anonimotasunean besteak bezala, ez? Hor dira lau pertsonai jakin horiek, eta beste guztiak saiatzen dira horien inguruan historia kontatzen, ez. Iruñaz gain leku gehiagotan egingo duzue? Bai, orain urtarrilean Iruñan egonen gara, otsailean orain ez ditut egunak ongi gogoratzen, baina uste dut 17 eta 18 bi egunez berriz egonen gara Baionan. Eta gero, datak gogoratzen ez ditudan arren, badakit badugula Gernikan, badugula Basaurin, badugula Andoainen, Gasteizeko ere lotzeko dago, eta orain segurazki ahaztuko dudan besteren bat. Eta lanean gaude, beste toki batzuetan ere emateko esate baterako orain Iruñan jokatuko den neurrian, edo hor sortzen ari den oihartzun horretatik, izan ditugu, oraindik ez dira gauzatu eta ezin dira aipatu, baina Nafarroan ere beste emanaldiren bat egiteko aukeraren bat egon litekeela dirudi, beraz, normalean argiarekin egiten ditugun ikuskizunek izaten dute urte eta erdi, 2 urteko ibilbidea, ez? Beraz, baditugu momentuz lotuak daudenak, gehi segurazki etorriko diren beste batzuk, hilabete emanaldiak egiteko moduan. Eta nun izan dezakegu emanaldien berri? Bada webgune bat, martinzalakain.eus, hor bada agenda bat eta ikusgarriaren berri, ze dantzari parte hartzen duten, eta pixka bat historiaren nondik norakoak, eta Ander Lipus, Arkaizkan Oren hitzak eta hola, dantzan.eusen ere bada, eta hor azkenan onena da ikustea, baina norbaitek interesa balu pixka bat gehiago sakontzen, hor bada informazio zerbait, eta horiek dira batez ere ikuskizunari buruzko informazioa jasotzen diren tokiak. Bilgo gogoratzeko zein da asteburu honetako hitzordua? Asteburu honetan, larun batean, urtarrilak 13, Martin Zalakainen historia kontatzen saiatuko gara
Baluarten, arratsaldeko 8:00 aurrera, eta gero, poliki-poliki gutxiagotzen ari diren arren, oraindik ere sarrerak salgai badira, internet bidez Baluarteren webgunean eskuratzen aldirenak, edo bestela Baluarteko lehiatiletan ere salgai direnak, hemendik eta larunbata bitarte, beraz, nahiko lukeen guztiak oraindik ere badu aukera, nahiz eta hori sarrerarik onenak agortzen ari diren, eta jendeak presa ematen ez baldin badu, tokatuko zaio Goian edo Euskaloan. Primeran, Aritz, eskerrik asko etortzeagatik. Bai, zuei aukera emateagatik. Eta ea nola ateratzen den, itxura ona dauka. Bale, mila esker.